Kaixo. Bueno, Unai Zamorano naiz eta gaurko honetan hit entrenamendu bat prestatuet eta egingo dugu, bai? Intentsitate altuko kardio entrenamendu bat, bai? Venga, guazen. 30 segundoko lana egingo dugu eta 20 segundoko atxedena, bai? Venga, lehenengo ariketa. Zankada. Gehi sentadilla, bai? 30 segundo horretik. Guazen. Osondo. Hoy segundo katxedena. Urren bariketa, esprina edo taloiak gora. Bai. Bost, lau, iru, bi, bat, guazet. Osondo. Aprobetxatu deskantxoak ur pixka teateko, bale? Hirugarren ariketa. Ireki, itxi, ireki, itxi, bale? Venga, lau, iru, bi, bat, guazen! Osondo! Perfecto! 20 segundoko atxedena irabazi duzute. Plantxa, bai? Azkenekoa, plantxa egingo dugu. Eta berriro ere, hasierako ariketakin hasiko gea. Bai? Venga, iru, bi, bat, guazen! Osondo! Bueno, va, 20 segundo, eta berriro ere hasiko gea. Zankada, eta sentadillarekin. Ai! Bigarren buelta, astera goaz. Venga, 5 segundo, lau, iru, bi, bat, guazen! Iru, bi, bat, vale, osondo.
Urrebarik eta oroitu esprinak, gora, bai, taloiak, gora. Prest, lau, iru, bi, bat, guazen. Osondo! Vale, urrengo ariketa, iregita itxi ez dakitzuek, baina ni izerritan nago, ja! Aprobetxatu pixkat estiratzeko, deskantxuko une hauetan, ur pixkat diateko, bai? Esku oial bat balima dezute pixkat idortzeko, vale? Osondo! Hirugarren ariketa, guazen, bi, bat, aurrera! Bi, bat, bale! Sondo! Laugarren ariketa, bigarren bueltako laugarren ariketa, plantxa, ahi! Plantxa! Guazen! Osondo! Zirkuitoko bigarren buelta eginda hirugarren bueltarekin hasten gea, lehenengo ariketa. Bai! Aprobetxatu deskantxuak. Hiru, bi, bat, guazen! Osondo! Perfecto, gehi segundo horretik deskantzatzeko eta bigarren ariketan pentsatzeko. Taloiak, ipurdia, esprinak. Azkarrak izan behar adia, bale? Venga, iru, bi bat, guazen! Osondo! Hogei segundo deskantzatzeko urrengo ariketa, betu dezala, hirugarren ariketa, ireki eta itxi. Zer moduz, goaz? Nire pixkat nekatzen hasi naiz.
Venga, iru, bi, bat, guazen. Vale, pues hondo, hondo guaz. Vale, plancha berriro ere, hirugarren vuelta hau, osatzeko, bukatzeko, bai. Bos minuto geldezkigu, besterik ez. Aurrera. Bost, lau, iru, bi, bat, plancha. Oso ondo, vale. Bueno, va, beste vuelta batekin hasiko gea, bai? Zankada, bai? Gehi sentadilla. Eta gizue baina nire izer ditan, eh? Zer dizpatxetan. Eta horretu, lelo polito nekin bat egin, mugitu etxean. Venga, guazen, bost, lau, iru, bi, bat, guazen. Oso ondo! Bigarren ariketa! Bigarren ariketa! Oroitu, kaloiak ipur dira, sprint, alik eta goren! Aprobetxatu deskantzuan nahi bali mezute gul pixkateateko, bale? Gutxi gora bera, lau, bost, bost buelta inguru egingo ditugu zirkuitoari, bai? Bost. Bost segundo. Lau. Iru. Bi. Bat. Guazen. Vale, oso ondo, perfecto. Bueno, bi ariketatxo gelditzen zaizkigu bai, entrenamendu hau, amaitutzat edo bukatutzat emateko. Irekita itxi. Zirritoko hirugarren ariketa, animo. Minuto bat, gelditzen da, ariketak eginez, hau, bukatzeko. Bost, lau, iru, bi, bat, guazen.
Sondo! Sondo! Azkeneko ariketan sartzen gea! 30 segundoko plantxa, entrenamendu hau, bukatuzak emateko. Animo! Nik izerritan bukatu dut behintzat. Bo segundo, lau, iru, bi bat, zero eta guazen. Oso ondo! Bueno, ba... Entrenamendua bukatuta, bai, behira, ni izerretan bukatu, espero dut zuek ere bai izerretan bukatu izatea, eta asko gustatzea, bale? Hemen dikan ikusiko gea. Beste entrenamendu bat arte, zaindu, eta loitu, mugitu etxean.